Oiana, lehen esan dut, gauza pila bat egiten dituzu. Antzeztu, aurkeztu, idatzi ere egiten duzu, podcast bat ere, ez? Idatzi ez, Ez? Ni pentsatzen un podcasta zuk idazten zenuela. Bueno, bai. Bale. Ai, ama, behaztutan eukan, ja, bai. Podcastaren helburua da euskara, ez? Erakustea eta jendeak ikastearen helburua, ez da? Bai. Hori zuk idazten duzu. Bai, nik idatzen... Igual improvisatu egiten duzu. Ez, egia da, bai. Uste nun beste podcast bati buruz ari zinela, eta nik hortan ahotsa jarri nun, eta bai, egia da, eduki duela aukera, ni euskara irakaslea naiz, euskartegi batean, eta bertako nagusietako bat, eta, euskarako mailak eta pixka kontrolatzen ditut, eta orduan eskaini zidaten podcast bat idazteko, eta helburua da, saioet bidez entretenitzea, baina aldi berean eduki gramatikalen bat, edo hiztegi edukiren bat edo pixkat erakustea, bai. Ari eta Adi izena du podcastak, bale, nik hemen apuntatuta neukan. Bai, oso ondo etxeko lana primeran dagoina. Ez. Bale, euskara irakaslea zara ere, bai? Bai. Zer moduz irakasle lanetan? Asko gustatzen zait. Bai, kasualidadez iritsi nintzen euskara irakasle izatera, zeni beste ikasketa batzuk egin dituen, baina asko disfrutatzen dut, nire ama hizkuntza eta nik euskara asko maite dut eta asko bizi dut eta hori transmititzeko aukera izugarri politia iruditzen zait. Bai. Eta ikasleekin zenmu, ze askotan ez dakit frustrazioak, zenbat alditan esango zizuten Oiana, bertan dan hauzteko gogoa jartzen zait, zuk ere askotan ez, animatzaile lan egin beharko dezu pentsatzen. Bai, egia da, guk euskaltegian adibidez erretiratu asko ditugu, ikasle bezala, nire ikasle. Nahi begiratu dira. Ez. Nahi begiratu dira. Bai. Begiratu dira, ez dira. Baina ez horregatik. Erretiratu asko. Ez horregatik. Baina... Eta oso polita da ikustea nola ikasten ari diren, egia da batzuk esaten duzuna frustrazioak ere badaudela, baina gu hor gaude pixkat animatzeko eta gure pasio hori ere transmititzeko, ez bakarrik hizkuntza ikasi baizik eta kultura ere bai, eta ni beti saiatzen naiz antzerkira eramaten eta horrelakoak pixkat ere bultzatzen. Ze ondo, modu polita da, ez? Bai. Kontagiatzeko pasio. Bai, espero dut pixkat gure hasia behintzat, hortxe jartzia behintzat. Ze ona. Joseba, zure irakaslea zara momenturen batean, ez? Bai, izan nintzen, bai nik magisteritza ikasi nun, da 4 urtez izan nintzen Martuteneko ikastolako maixu. Behi da. Nik eskola aurreko gaina espezialidadea egin nun, hementxe seminarion, euskeraz gaina egin genuen magisteritza, eta seitun rifatu gintuzten, bai, nik bukatu bezain pronto lanean hasteko aukera izan nun, 4 urte nituen, eta gero ja utzi nion. Ze momentutan, Joseba, erabaki zenun dena utzizte, klaro, aktore batentzat, piztinara buruz botatzea da, ez? Edo igual ez zenun gehiagi pentsa. Arra sartuta neukan egia esan, nun baitetik sartuta neukan. Egia da, lanak etxetik izu lanen fundamentu pixkatik beharko ez du, eta orduan erabaki nun, baietze esatea, eta Martuteneko ikastolan hasi. Eta ordurako, 2., 3. urtean, orain antzerki konpainiarekin, Donostiko konpainiarekin, hasi ginen gauzatxuk egiten, kursilon bat eintzuten, eta hor hasi nintzen. Eta orduan orain konpainiak erabakizun profesionalea salto itea, eta esan nun, noa zuekin ere bai, eta eskolako lana utzi nun, bai. Eta nezbait pentsatu izan dezu bueltatzea? Damutzea, inoiz ez. Ez zein ez damutu, ez? Ez, da urte politiak izan zian lehenengoa ez, 35 urte dukin itun, 5 urtekoak, eta goizia zetozten bakizun muslia jarrita, eta, lehenengo nire urtea izanik, baina gero, gainontzeko beste 3 urtetan, 3, 4, 5 urteko umeak izan itun, 3 urtekin hartu nitun, talde txikitxo bat, eta gozatu non. Baina gaur arte, ez da mutu.